Ongi etorri Baserri Newsera, ezagutu ditzagun gaurko albiste nagusiak. Ladrón de manzanas garagarro marka txundituta geratu da azken desafioarekin. Hurrengo spotean, urkik azeriaren papera egingo du. Ainize baserritik itzuli denetik, Iñigok ezin du lorik egin. Ainizek ardiak altuan kontatzen domen ditu. 1939, 1940, 1941, 1942. Baserri News albistegi ospetsuari hater bat atera zaio. Nor egon daiteke konspirazioen atzean? Gobernua? Terraplanistak? Amaia Montero? Auskalo. Luziak ez du lortu 15 eta 16 minutuko tartean erlojua gelditzea. Urkiren azalpenak ikusita, akatsa ulertezina da. Ez dakit nola dan segundoen erritmoa nolakoa da? Bueno, da horixe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Laika txakurra espazioan egondako lehen izaki biziduna izan zen. 74 urte geroago, Laik bere birramonaren lorpena gainditu du baserriko finalera iristen. Baserri Newsen, Lairekin goa! Zaupa, Lai, gora, Lai! Betatuk bota berriak esoinatu ditu auzolan proban eta ez dioten mesederik egin. Ohiko zapatilak baino 2 zentimetro altuagoak ziren eta bertigoa sartu zaio. Earki ginoa zen, azkeneko 10 segundutan, bertigoa belarrie pitiroakin hasi zei, beti emateiten bezala. Alex Padilla naiz eta munkiak jaten ditut. Ez dut talenturik. Jon, hau zer da? Zuzendari jauna, zer da hau? Zer respetu falta da hau? Ez dut onartuko. Nik aspaldi ez ditu dala munkiak jaten, bale? Baina ez utzi ez zupakian. Hau ez dut onartuko. Oso gaizkiruit ez daitin dira zuena. Baserri Newsak mierda atzu dira. Jazta, kitxo. Amaitu da. Ondo izan eta gogoratu. Lan azkarra, finikito eskasa. Perfecto, Padi, ya está. Bai, Perfecto. eskerrik asko.